Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan prestatu behar dugu aran eta jogur muffinak. Badakigu hobe dela beti fruta, gordina eta osoa jatea. Baina untekoan postrean jarri behar dugu. Udako baratzea. Elikadura sistemak elikagaien ziklo naturalari lotua egon behar du. Prestatu behar dugu aran eta jogur muffin edo madalenak. Hortarako, arroltze bat, jogurra, legamia, irine, azukria, gatzapisket, gurineia urtua, jaurtu dugu, eta gure aranak aigera dela esurrak entzen. Orden alde batetik idor guztiak jarriko dugu irina, azukria ere, gatzapiska bat, legamia, eta hau dena nahaziko du. Ertzaldetik, holtzea, relaxen, 125 gramo jogur, gurina urtua, eta ordena nahaziko dugu hementxe. Eta orain gehituko diogu gure aranak. Isurrek ez. Aranak emango dio gure madalenei, gozotasuna eta freskotasuna puntu hori. Aranak sakarosa baino glukosa gehiago du. Orain ja, prestatuko dugu moldeak labean sartzeko.
eta erdiketara edo hola, zeren bertzenaz igotzen da legamiaren gatik igotzen dire magdalenak eta erortzen zaigu. Eta ja, labeara sartuko genuke. Idea hona da, igual lagian jartzea, ez baduzue, moldea paperezkoak baldin medire, jartzea 2 molde. Hola egiten du pixka bat, bai, naiz konturatu, baina bai. Horrela bide jartzea, baldin medire silikonazkoak ez du balio, baina hola paperezkoak baldin medire, hobeda patzea bide, ez erekitzeko gero labean. Hau bezala. Egiten dugu horrela. Eta orain hau sartuko dugu labera. 20 minutuetan prest izango dire. Ba al zenekien Aranen jatorriak Kaukason, Anatolian eta Persian dagoela? Utekoan ikusi behar dugu jaberja gure muffin edo magdalenak egina dauden. Beraz, honen. Dugu aran eta jogur muffinak. Freskoak frutarengatik, suabiak gurinarengatik, aproposa jateko edozein momentuan, merendatzeko, saltzeko, eta ikusi ze nolako itxura eta nola gelditu diren barnetik. Bai? Itxur osoak benetan. Aran eta jogur muffinak. Osagaiak: 130 gramo irin, 60 gramo azukre, koilara txokada bat legamia, gatza, arrautza bat, 128 gramo jogur, 50 gramo gurin, 160 gramo aran.